Eguerdion olat, onge torri gure artera. Eguerdion denoi. Gaur olat gure artean dugula ospatzeko elkartu gara. Egun handia izan zen etorri zinenekoa olat. Gure artean zaude, eta horrek esan nahi du preso bat gutxiago dagoela. Baina 661 preso daude oraindik, eta denak ekarri behar ditugu etxera. Jarraitu aurretik, besarka beroena Urnietatik Kordobara Teresarentzat. Marka da jausten